Mikel Iturrioz eta Ane Agirre. Iturrioz. Aurten, testako behia. Aurten, lehen aldiz, Donostiako ondartzara joan zarete dio. Eguna lasei igar eta arratxeko trenean batzatozte etxera. Hori bai, diot harritu izatozte. Aurten, lehenko aldiz, Donostiako ondartzara joan zarete dio. Eguna lasei igaro eta arratxeko trenean batzatozte etxera. Hori bai, diot harritu izatozte. Bertxo bat. Thank you.